40.000 abokatu baino gehiago ari dira ofiziozko txandan baliabide gutxien dituztenen alde lan egiten. Eta besteak beste, tratu txarrei, dibortzioei, kaleratzeei, etxegabetzeei aurre eginez. Eguneko 24 orduetan, asteko 7 egunetan egiten dute lan, baliabide ekonomiko mugatuak dituzten 100.000 herritar legez defendatzeko. Urteko 365 egunetan egiten dute lan, baina egun bakarra dute ospatzeko. Uztailaren 12. Doako justiziaren eta ofiziozko txandaren eguna. Espainiako abokatutza. Eskerrik asko zuen lanagatik.